Badaki zuenez, gaur egun Kukutza gaztetxea badago desalojo mehatxupean. Badaki zuen amairu urtez autogestioan egondako gaztetxea dela, 6.300 metro karratuko ilusioz beteriko gaztetxea. Beti egonda elkartasunean gaztetxe guztiekin. Eskatzen dugu orain Euskal Herriko elkartasuna. Badakizuenez, Uztailak 16 egongo da Bilbon, udaletxetik hasita, 6etan nazioarteko manifestaldi bat. Hemendik egiten dugu deialdia gaztetxekide guztioi, Euskal Herri osoari, Bilbora etortzeko eta Kukutza gaztetxeari elkartasuna adierazteko. Eskerrik asko, gora Euskal Herriko gaztetxe guztiak, gora Kukutza!